Familiak eta hezitzaileak elkartzeko gune bat da. Momentu honetan elkartasuna oso garrantzitsua da. Ikusi dugu 20 greba egun hauetan familia asko direla gurekin daudenak duintasunaren alde, eta bururatu zitzaigun oso ideia ona, pues hemen gune batean denak elkartzea eta denon artean zaintzeko. Duintasuna eskatzen dugu, eskatzen ditugu ratio gutxiago, gure aurrak ongi zaindu ahal izateko, lagundu ahal izateko, familiak ere lagundu ahal izateko, ez digu ematen denbora inbeste horrekin familiekin hitz egiteko ere, eta soldata duin bat eskatzen dugu, ze pues 1000 eurorekin ezin gara bizi. Bi aste hauetan eskola asko batu direnak, iparraldetik hegoaldera, ekialdetik mendebaldera, eskola asko gara, gero eta gehiago, ez dugu sindikaturik, ez dugu ideologiarik, baizik eta duintasuna da gure helburu, eta oso pozik gaude eta animatuta, eta itxoiten asteazkenean benetan ja gure eskaera kontuan izanak izatea eta aurrera pauso bat egitea.